Ostegunean, abenduaren bian, Euskararen nazioarteko egunaren bezperan, Jose Luis Bilbao Bizkiko aldun nagusiak, Gerediaga elkarteko presidente Nerea Mujikari, eman dio 2011ko Lauaxeta saria. Aurten Lauaxeta orezko sari simbolikoa banatzen den 7. edizioa da. Sariaren bidez, publikoki aintzat hartu nahi dira Euskara eta Euskal kultura sustatu, edatu eta normalizatzeko lanetan, egindako aleginengatik nabarmendu diren pertsona taldeak eta erakundeak. Esteban Urkiaga, Lauaxeta ez izenez ezagunagoa, idazle Euskaldunaren izena darama sariak, eta hala, haren figura unibertsala aldarrikatzen da. 2011ko edizioan Bizkaiko Foru Aldundiak Gerediaga elkartari eman dio Lauaxeta saria, hainbat kultur arlotan egindako lanagatik. Durangaldeko ondare historikoa, artistikoa eta dokumentala berreskuratzeko lana, folklore adierazpenak mantentzea, eskualdearen iragana ikertzea eta ikerketa lan berriak sustatzea besteak beste. Bestalde Gerediaga elkarteak Durangoko Euskal Liburuta diskoa azoka sortu zuen, eta ekintza hori antolatzeaz arduratzen da. Aurten abenduaren 4-8ra egingo da azoka horren 46. edizioa.